Kaixo Arratsaldeon, ze moduz Euskal Telebistako ikusle zaituztegun guztioi, zuzenean ari gatzaizkizue Bilbotik abenduaren 3. honetan, Euskararen nazioarteko egunean. Euskararen nazioarteko eguna ospatzeko ekitaldia hastear dago, minutu pare baten hemen Bilboko EITBko egoitzan izango da ekitaldi hori, beraz ongietorri guztioi. Agintari ez gain ikusten ari zarete, kultura, herrigintza eta kirol munduko hainbat aurpegi ezagun bilduko dira hemen gaurko ekitaldi honetan, eta urten Euskararen nazioarteko egunerako aukeratu den leloa Euskara talde lana da. Guztiona delako, gure gizartean elkarlanak bultzatzeko baliogarria izan daitekelako zalantza barik, integrazio tresna, talde lana, elkarlana, abenduaren 3ko ekitaldia talde lanaren kontzeptuarekin lotzeko proposamena egingo digute, kirol munduan kontzeptu ezaguna da talde lanarena, egitasmo honetan partartuko duten kirol talde bakoitzak erabaki eta jokabide kolektibo gisa ekin beharko dio planari, horren berri berehala jasoko dugu, Euskararen aldeko partidan guztiok jokatzeko prest gaudela erakutsiko dugu, eta talde lana egin beharko da zalantza barik, horretarako, denen arteko talde lana izango dalako, Euskara sustatzea. Hortxe, aurpegi hoiek eta ekitaldia hastear dago, ia 5 urte pasa dira, Bernat Etxepare, apaiz Baxenafarrak Euskara jalgia 2 plazara idatzi zuenetik, eta esango dugu, horixe izango dela erronka nagusia gure hizkuntzarentzat etorkizunean ere. Kalean, Euskara entzutea, plazan, Euskara bizirik izatea, eremu formalean, eskolan, edabideetan, lantokietan, sorkuntzan, eremu ez formalean, aisialdian, kirolean, familian, sarean, sare sozialetan, Euskararen erabilera sustatzea izango da, erronka nagusia zalantza barik eta gizartearen aktibazioa. Zer ikusiko dugun, besteak beste musika, bideoak, umore ere izango dugu, hitzartzeak ere izango ditugu, eta guztio esandakoa abenduaren 3. honetan Euskararen nazioarteko egunean, Bilboko EITBko egoitza honetan ekitaldi instituzional nagusia egiteko, arratsaldeko 7 izateko minutu bat, eta berehala hasiko dugu ekitaldia. Aurkezleak berehala etorriko zaizkigu oholtza gaini honetara, eta zalantza barik talde lan horretan jarriko dugu fokoa, hezkuntzare aipatu dugu, ikusten ari gara, sailburuak lehendakari jauna, Inigo Urkullu lehendakaria hementxe dago, Bingen Zupiria Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikako sailburua ere hementxe dago. Arratsaldeon, nerea nauzue, ahots sintetikoa. Euskararen nazioarteko eguna denez. Neure burua aurkeztea pentsatu dut, laster izango baina uzue zuen zerbitzura. Edozein testu irakurtzeko gainaiz, hori bai, testua ondo idatzita egonez gero. Euskaraz naturaltasunez egitea da nire funtzioa. Eta benetan espero dut zuen gustukoa izatea. Orain, hezur haragizko 2 aurkezleekin utziko zaituztet. Zuekin, Ane Muruamendiaraz eta Mirena Nafarrate. Eskerrik asko aurkezpenagatik, nerea. Hau, sorpresa. Lehen aldia da Eusko Jaurlaritzak prestatutako adimen artifizialeko ahotsa entzuten duguna. Aurrerantzean, nerearen laguntza izango dugu zenbait tresnatan txertatuta izango delako. Adibidez, itzultzaile neuronalean. Teknologiak gero eta erosoago egiten du gure bizitza, baina espero dut aurkezle virtual hauek ez hartzea gure lekua. Ez kezkatu, zenbat eta teknologia gehiago erabili, orduan eta gehiago hartzen gara ze garrantzitsua den pertsonekin aurrez aurre jardutea. Egia da, pandemiaren ondorioz ikasi dugu teknologia zein lagungarria izan daitekeen, eta aldi berean zein garrantzitsua den pertsonen arteko kontakto fisikoa. Kontakto fisikoa garrantzitsua da, baina gauden egoeran osasun neurriak hartzea ere bai. Horregatik, oholtzara igoko garen guztiok jantziko dugu musukoa. Denok artistak izan ezik, horiek aurpegia libre behar dutenez, antigenoen proba egin baitute. Neurriak hartuta, baina ahalik eta goxoen ekingo diogu ekitaldiari. Eta gaurko ekitaldia berotasunez hasteko, arratsaldeon eta ongi etorri Euskararen nazioarteko eguna ospatzeko ekitaldira.
Arratsaldeon lehendakari jauna, sailburu jaun-andreak, Bilboko alkatea, agintari jaun-andreok, Euskalgintzaren ordezkariak, kirolarloko ordezkariak, eta EITB-ko egoitzara bertaratu zareten euskaltzale guztioi. Arratsaldeon Irena. Arratsaldeon Ani. Euskara talde lana da. Horixe aurten euskararen nazioarteko egunerako aukeratu dugun leloa. Hiztunok bata bestearen beharra dugu, taldean gauzatzen dugu gure hizkuntza jarduna. Eta aldi berean, sortzen dugun talde horietako bakoitzak talde gehiago behar du inguruan, harremanen bidez, hiztunen sare bat osatzeko. Talde lanaren bidez, uneak eta guneak sortu behar ditugu euskara bihotzetik Espainetara eramateko aukera ematen dutenak. Talde lana gizarteko arlo askotan lantzen den balioa da. Lan munduan, hezkuntzan, kulturgintzan eta baita kirol munduan ere. Kirolaren bidez, gure txiki eta gaztek balio asko jasotzen dute. Adiskidetasuna, kiroltasuna, disiplina eta baita talde lana ere. Balioak lantzeko ahalmen handia du kirolak. Kirolaren bidez, balioak esperientzia bihurtzen dira. Diskurtso teorikoak bizipen bihurtzen dira. Horregatik, gazteen bizitzan aisialdiak eta batez ere kirolak duen eragina handia delako, kirolean, euskara sustatzeko plana jarri du martxan Eusko Jaurlaritzak. egitasmo handi bat. Handia diogu anbizio eta itxaropen handiarekin garatuko delako. Anbizioarekin bai, baina maitasunarekin ere bai. Plana iragartzeko aukeraturiko leloak ondo adierazten du asmoa. Euskara bihotzetik Espainetara. Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasaiaterako gela zelaira, eguneko eguna eman bar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatuta segi. Eutxi, bai! Bultza, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Ondo! Hori! Venga, aurrera! Eutxi! Eman egurra! Bai! Euskara, bihotzetik Espainetara. Badira egitasmo batzuk, euskaraldia bezala, gizarte osoari begira egiten direnak. Eta badira beste ekimen batzuk gizarteko arlo edo tarte jakin bati begira egiten direnak. Baina horiek ere, zeharka, gizarte osoari eragiteko asmoa izaten dute. Hala eragin nahi du kirolean euskara sustatzeko planak ere. Aurten hasi eta 2024 arte luzatuko da, eta 18 urte arteko gazteengan eragin nahi du. Gazteak direlako etorkizuna. Topikoa da? Bai, eta egia galanta. Eskolaz kanpoko harremanetan, aisialdian, euskararen erabilera bideratzeko zubia da kirola. Eskolako eta kaleko bizitzaren arteko zubilana egiten duen jarduna. Gazteek sozializatzeko edo lagunak egiteko duten eremu garrantzitsuenetako bat. Eskolaz kanpoko jarduera nagusia da kirola. Horregatik arlo estrategikoa da gazten hizkuntza ohiturak finkatzera orduan. Hasiera batean, 3 kirol hartuko ditu planak. Gehien praktikatzen direnetakoak, bai nesken artean, baita mutilen artean ere. Futbola, errugbia eta saskibaloia. Eta abia puntua entrenatzaileen prestakuntza izango da. Zergatik beraiek direlako gaztetxoentzat erreferente eta bidelagun. Taldearen erreferente linguistikoak dira entrenatzaileak. Eredugarriak izan daitezke hizkuntzaren erabileran. Eta entrenatzaileetatik abiatuta planak zabaldu egin nahi du bere eragina epaile, kirol talde, zuzendaritza batzorde, kirol federazio eta gurasoengana, gizarte osoarengana. Helburu argi batekin. Harremanak euskaraz izatea, jokalarien artean, entrenatzaileekin, epaileekin eta kirol jarduna ahalbidetzen duten gainontzekoekin. Plan hau ez da hutsetik sortu. Baziren lehendik ere gazteekin euskaraz entrenatu ahal izateko lanean ari zirenak. Horien artean dugu Aritz Olagoi, kirol entrenamenduetan euskara sustatzeko KES metodologiaren sortzailea. Bai, kirolean euskara sustatzeko metodologia sortu zen edo oinarria sortu zen Irungo eskola kirolean. Bertan eskola kiroleko hezitzaileen bidez. 3 zutabe nagusi geneuzkan, alde batetik kirola irakastea, beste alde batetik baloreak eta 3. eta ezinbesteko iruditzen zitzaiguna zen euskararen erabilera sustatzea. Entrenatzailea da
euskararen erabilera sustatzeko arduraduna, ez? Eta nolabait ere, bera kontzientzia eduki behar du, barrenatuta eduki behar du, bere figuraren, bere rolaren garrantzia, ez kirol irakasle edo kirola irakasteko arduradun gisa bezala, ez jokabide aldetik edo nolabait ere jarreren aldetik eredu izatearekin batera, baizik eta horretaz gain, euskararen erabileran sustatzeko garrantzi hori ere barrenatuta eduki behar du, eta horren bidez pixka bat entrenatzailearen bidez saiatzen gera haur eta gazteek euskararen erabilera hortan bustitzen eta sakontzen. Sartzen zara azkarrean, noa eskuia, nazo baloia, jokatzen dut, agertu. Eremu formaletik kanpo erabiltzearen garrantziaz jabetzen den entrenatzaile bat garrantzitsua da, baina oinarrian garrantzitsuena da euskalduna izatea eta euskeraz entrenamenduak eta gero lehiaketetan euskeraz moldatzeko gai izatea eta gustora sentitzea. Hortik aurrera, pixkanaka, behaketa lanak egiten zaizkie, juten gera pixka bat aholkularitza lanak egiten, eta prozesuan zehar laguntza eskaintzen zaie. Orduan, garrantzitsuena esan dudan bezala da euskeraz gustora sentitzea. Erritmo aldaketa, egiten dugun esko aldaketa bakoitzean, hankartetikan nahi dugu erritmo aldaketa. Markatu ondo erritmo aldaketa. Bai, entrenatzaileak adibidez hitz hartu dezake, baina garrantzitsua da baita ere, haur eta gazte horiei bere lekua ematea, ez? Eta hitza ere ematea. Orokorrean ez dugu ikusi inongo kontrako jarrerarik haur eta gazteengan, batipat ez diegulako guk ze hizkuntzatan egin behar duten esaten. Hau da, euskara erabiltzeko bete beharra da entrenatzailearena, ardura hori da entrenatzailearena, eta entrenatzaileak bere bizkar hartzen du, eta haur eta gazteei ez diegu esaten euskaraz edo gazteleraz egin behar dutenik, baizik eta metodologiaren barruan ulertzen dugu entrenatzailearen paper aktibo horren bidez, entrenatzaile berritxu baten bidez, elkarrizketak sortzen dituen entrenatzaile baten bidez, modu naturalean, eta hau garrantzitsua iruditzen zait azpimarratzea, modu naturalean aurrak erakartzea da, ez? Eta aurrak egoera ludiko horretan, ongi pasatzearekin, kirola egitearekin, modu naturalean euskaraz egitea. Jokatzen dut kanaster. Konofineko ez da mugitzen. Ez da mugitzen, besterik espasea hartu, baloia eman eskuia, eta jokatzen dut. Hartzen duzu kanpotik eta erasotzen duzu kanpotik. Hori da. Zer esango nieken zalantza dauzkatenei, animatzeko, ikusi degulako batez ere, entrenatzaileentzat ez dela lankarga bat, lankarga gehigarri bat, hori adierazi gute behintzat gurekin dauden entrenatzaileek. Asko gainera, askorentzat balio izan du, beraiek esan diguten ez ere, nolabait ere kontzientzia hartze bat izateko, ez? Euskarari dagokionez, euskara erabileraren garrantziaren inguruan. Eta nik uste dut, azkenean, gure seme-alabak D-ereduan izena ematen dute nagusiki gaur egun eskolaratzen ditugunean, eta aisialdiko eremua, eta kasu honetan, kirol esparruko eremu hori euskalduntza garrantzitsua dela. Eta batez ere, lehen aipatu dudan ideia batekin lotuta dagoelako, eta da, aisialdiarekin, ongi pasatzearekin, lagunekin egotearekin lotze euskara, eta ez bakarrik ikastetxearekin, etxeko lanekin eta bete beharrekin. Kirola eta euskara batzuetan urrun ikusten ditugun arren, kirolariek askotan erakutsi dute euskararekiko atxikimendua, baita talde handietan ere. Esate baterako, duela 11 urte Realaren eta Atletiken arteko derbian, etxe kantariari eskatu zioten guk euskaraz abesteko, eta bertaratu zirenek ere pozik heldu zioten kantuari. Orduko irudiak ez dira kalitate handikoak, baina une historikoak kokatzeko balioko digutelakoan ekarri ditugu ona. Atletikek eta Realak ikurrina zelairatu zuten egunaren urteurrena zen, eta gaur bezala abenduaren 3. Zuetariko batzuk gogoratuko zarete Iribar eta Kortabarria nola atera ziren. Beste batzuek Wikipediara jo beharra izan dugu. Guk ezin dugu hemen estadio bateko jendetza bildu, baina bai gonbidatu dezakegu etxe, orduan bezalaxe publikoarekin, zuekin batera abesteko.
Kantari paregabea izateaz gainera, kirolzalea da etxe. Behar bada horregatik kantu bat egin zion Euskaltel Euskadi txirrindulari taldeari. 2010ko turrean, Maldan Gora izenekoa. Eta Leia ere maite du behar bada horregatik parte hartu zuen El Conquistador del Fin del Mundo saioan. Gaur, zuekin batera, talderana egiteko eskatu diogu. Orain, 11 urte bezala, guk euskaraz abestuz. Zuekin, etxe. Anemundu Murua Mendaraiz eta Mirena Nafarrate aurkezle utzi diote lekua etxe abeslariari, berrizko abeslaria irudi ederrak gogoratu ditugu, eta orain zuzenean oholtza gaine honetan etxe abestu entzuteko aukera izango dugu Euskararen nazioarteko eguneko ekitaldian gaude. Euskara putzu sakon eta ilun bat zen. Euskara putzu sakon eta ilun bat zen. Eta zuek denok urgazi bat atera zenuten handi nekez. Eta zuek denok urgazi bat atera zenuten handi nekez. Euskaraz zuk zergatik ez Euskaraz zuk zergatik ez orain zuen birtute zuen indarrez orain zuen birtute zuen indarrez Euskara itxas urdin eta zabal bat izanen da eta geuria da. Euskara itxas urdin eta zabal bat izanen da eta geuria da. Guk euskaraz zuk zergatik Euskaraz zuk zergatik ez Euskara putzu sakon eta ilun bat zen Euskara putzu sakon eta ilun bat zen Eta zuek denok urgazi bat atera zenuten handik nekez Eta zuek denok urgazi bat atera zenuten handik nekez. Ia da, nirekin? Guk euskaraz zuk zergatik ez. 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 Eskerrik asko. Etxeren musika eta, batxalo batzuk ere atera dizkie publikoari. Badatoz aurkezleak aurrera jarraituko dugu, emanaldiarekin. Etxe Urkoren kantuaren bertsio zoragarri hori eskaintzeagatik. Badira, barkatu, Bale, han utzi dut. Eskerrik, norbaite pentsa ezake, Atletik eta Realen arteko derbian guk euskaraz kantatzea gauza simbolikoa dela, eta bada. Baina euskara sustatzeko bide malkartsu honetan, talde handietako batzuek hori baino konpromiso handiagoa hartu dute. Badira kirol talde handi batzuk, euskara sustatzeko plan hau, abian jarri aurretik ere, euren kabuz euskararen sustapena bultzatzen ari direnak. Horiak eredugarri ditugu eta trakzio lana egiteko ezinbestekoak. Horien arteko bat aukeratu dugu eredu gisa ona ekartzeko. Eta kontuan hartu behar dugu gero eta gehiago direla euren eguneroko lanean euskarari tokia egin nahi diotenak. Zuekin Realaren ekimena.
Bai, nik esango nuke Euskara planaren zutabe nagusia direla Euskara batzordea bera, hilero elkartzen den organo bat da, eta gainera organo horretan zuzendaritza eta administrazio kontseiluko kideak daude, orduan harremana dago Euskara batzordetik zuzendaritzara, administrazio kontseilura. Hori batetik, urte osorako osatzen dugun kudeaketa plana, horra adosten ditugu ekintzak eta helburuak eta Euskara batzordeak horiei egiten die jarraipena, eta gero hirugarren zutabe nagusitako bat esango nuke hizkuntza irizpideak direla. 2012an Euskara plana martxan jarri zenean hizkuntza irizpide batzuk finkatu ziren, eta hizkuntza irizpide horiek ere izan dute beren garapena, eta esaterako azkenengo 2 urte hauetan hizkuntza irizpide horiek errepasatzen eta lantzen ibili gara, eta esango nuke aldaketa esanguratsu xamarrak izan dituela. Batetik, Euskara hutsezko prentsaurrekoen gaia sartu delako hizkuntza irizpide horietan, eta beste aldetik, realeko langileen hizkuntza eskakizunak ere jaso direlako hizkuntza irizpide horietan. Taldeak azkar, bilau bat, bitaldea! Joate! Aurrezik batzen da, Euskara plana eta Euskara batzordeak klubean jarri zidan martxan, oain dela Laster urtarrian egingo ditu 10 urte. Zerbait azkarra! Irubi gutxiene! Administrazio konseiluak erabakizun hori Euskarako plan bat martxan jartzea. Euskara garatzeko klubean, bai klubean barrura begira, eta bai klubak kanpora, klubetik kanpora. Realak komunikazio aldetik eta oso komunikatzen du, asko komunikatzen du, gero eta gehiago gainetikan, oso presente dago, nire ustez, Gipuzkoako Gipuzkoako gizartean, eta orduan euskerako produkzioa ezan hain handia, orain iaia praktikoki guk produzitzen dugu bai komunikazio aldetik, bai marketingen aldetik, bai beste sailen aldetik, bai kirol arlotik, erdia gutxienez euskeraz da. Jende edo langile asko sartu dira ordundik honea, eta ez dezango eundik egun, baina gehienak oso porzentai altuan euskaldunak dira. Entrenadore eta entrenadorak euskaldunak asko, oaintxe gure struktura guztian bat ez ezik guztiak euskaldunak dira. Batez ere hizkuntza aldetik diot, teknikoen aldetik, edo normalean asko erdaldunak izaten dira, eta orduan batzutan badago joera erdaldun hori euskeratzea, baina bestela normalean euskera zeritzen gara, eta ez ditugu horrelako zailtasun handiak. Ez, normalea ez, baina gero baita euskalki desberdinetako azkeu, eta orduan igual arritxabetako dakeu, eta harrekin igual hitz batzu ez ditugu lertzen, oinatikukin, eta orduan batzutan zailtasunek hortan dazku, baina bestela ez. Venga, bukadale bengo zakie, guazen. Gauza txiki, hasieratik, putak arrazo daite. Da lure da Lure!
badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagundu. Dantza Ikigai Dantza Akademiako kideak dira, dantza urbanoan espezializatuta eta ekitaldirako propio molatutako koreografiarekin ikusi ditugu. Ikigai Dantza Akademiari dantzaren bitartez taldelanaren beste adibide bat erakusteagatik. Kirol talde bakoitza bere errealitatean bizi da. Talde bakoitzak inguru soziolinguistiko jakin batetik abiatu behar du euskararen sustapena lantzeko orduan. Inguru horren arabera, zailtasun, erronka eta indargune jakin batzuk izango ditu. Eibar taldeak ere badu errealak bezala bere euskara plana, baina ingurune ezberdina duenez ekimen ezberdinak jarri ditu abian. Adibidez, Ipurua auzoaren izaera euskalduna baliatu dute, istorio baten bidez umeei euskararekiko ardura transmititzeko. Euskararen baloia deitzen diote. Bueno, da euskararen aldeko ekimen bat, ez? Pizkat ikusita guk ere gure aportazioa egin dezakegula kirol arlotik eta bueno, nola ikusten dugun pizkat gabezia gazteen artean jolasterako orduan eta bueno, euskara sustatzeko pizkat eta erabiltzeko historia zahar baten oinarritu gara, euskararen baloiaren historia. Azkenean da zabaltzea historia hori eta eurek ere ikusi dezaten euskarak daukan garrantzia jokatzerako, jolasterako orduan. Aisialdian ere euskara erabili behar dela eta erabili daitekela eta baloi honen bitartez pizkat nahi dugu zabaldu kontaira zahar honen bitartez zainduin behar dela euskara, zainduin behar dela baloia. Bakoitzak uste dut gauden tokitik lagundu dezakegula zeo zertan, eta nik bai beti saiatu naiz edo euskerari bultzada txiki bat ematen edo jakinda igual beste batek beste arlo baten lagundu dezakela, azkenean pertsonai publikoak gara eta komunikabidetan asko ateratzen gara eta horrek ere badu abantail bat, pixkat jendeak zure abotza entzuteko, eta alde hortatik ere konpromesu bat daukagu euskararen alde, eta nik eskertzen dut asko, klubak ere Eibarrek horrelako gauzak egitea, uste dut hori zaindu behar dela, talde euskalduna garelako, eta nortasun hori ezin dela galdu, eta horrelako ekimenak niri pozez betetzen diate. Eta esatezan, baloi horrekin jokatzen zuten umeak, euskeraz hitz egiten zutenean, baloia bizirik mantentzen zela, alzela jokatu baloiarekin. Baina erderaz, jolasten zutenean ume txikiak, orduan baloiak airea galtzen zuen eta ezin zan jokatu. Ze badakizue baloiak jokatzeko ustuta egon behar direla, airea eduki behar dutela, hori badakizue, ez da?
Zein izan da zure entrenamentu favoritua? Denetari. Batzutan korrika... Baina jokalariak ez dute egiten zuk esaten duzu. Hori, batzutan ez didate kasurik egiten. Esaten diet bateko egiteko gauza bat eta ez didate kasurik egiten. Orduan azaratu egiten naiz. Nahi, zuko zuen sinadura? Non enbiedo beste. Taldelana oinarrizkoa da euskararen sustapenean. Taldelanean aritzen dira gizarte eragileak eta herri administrazioak. Euskalduntze egitasmoetan, gizarte aktibazioan, hezkuntza ekimenetan, entitateko euskara planen diseinuan eta garapenean, ezin konta halako proiektutan. Herri ekimenen eta herri erakundeen arteko taldelanak aukera berriak ahaltsuagoak sortzen baititu. Kirola denez aurtengo ekitaldiaren ardatza, Kirol Federazioko ordezkari bat gonbidatzea pentsatu dugu gogoetak partekatzeko. Izan ere, aurretik aipatu bezala, kirolean euskara sustatzeko plana ez da hutsetik abiatu. Aurretik informazio bilketa eta hausnarketa eginda hainbat kirol eragilerekin. Klubak, kirol federazioak, herri erakundeak, adituak, horiek ere funtsesko eragileak baitira euskararen sustapenean. Jarraian, prozesu horretatik eratorritako gogoetaren berri emango digute, Bingen Zupiria Kultura eta Hizkuntza Politikako sailburuak, eta Leire Gerenabarrena Euskal Kirol Federazioen batasuneko ordezkariak. Kirolean euskara sustatzeko planari buruz ari gara aurten hasi eta 2024 arte luzatuko da eta 18 urte arteko gazteengan eragina izan nahi du. Arratsaldeon guztioi, arratsaldeon lehendakari, arratsaldeon gobernukide, herri erakundetako ordezkari, eta arratsaldeon telebista bitartez saio hau ikusten ari zareten guztioi. Eibartarrek baloiaz hitz egin digute, nik bizikletaz hitz egin nahi dut. Euskara bizikleta bat da. Munduan hitz egiten den beste edozein hizkuntza bezala, bizikletarekin berdindu dezakegu euskara. Bizikletak pedalak ditu, eta pedaloiek martxan egon behar dute, gurpilak mugiarazteko eta bizikleta abian mantentzeko. Pedalei eman ezean, bizikleta jauzi egingo da. Euskara bizikleta bat baldin bada, euskaldunok, euskaliztunok gara pedalak. Eta euskara erabiltzen dugun bakoitzean, abia da emango diogu euskararen bizikletari. Euskarak, hizkuntza guztiak bezala, hiztunak behar ditu eta erabilera. Gurpilak mugiarazteko eta abian egoteko. Ze bestela, gelditu egingo da. Eta geldi dagoen hizkuntza, hizkuntza hila da. Ez dago, erdibiderik. Euskararen bizikleta beraz, ezin da gelditu. Eta etengabe pedalak ematera behartzen gaitu martxan jarrai dezan. Hizkuntza harremana da, komunikazioa eta ohitura da. Digitalizazioak eragindako lurrikara baten erdian, ia noraezean geundela, COVID pandemiak harrapatu gintuen. Eta komunikazioak eta aurrez aurreko harremanak duten garrantziaz konturatu ginen. Euskara, euskaldunok komunikaziorako eta harremanetarako daukagun tresna bat da. Tresna baliagarri eta erabilgarria. Euskara ordenagailu bat ere bada. Ordenagailu bat, tablet bat, mugikor bat, sare bat. Digitalaren ozeano erraldoi eta nazi horretan ere, ari da euskara bere bidea egiten, baliagarria delako. Eta euskal hiztun komunitate aktibo bat duelako, egunero, euskara erabilita sare digitala ehuntzen. Eta komunitatearekin batera, erakunde publikoak babesa emanez. Auzolanean, erronka horri ere eusteko konpromisoan bat eginda. Euskararen bizi indarra dago jokoan, eta eremu formalez gainera, eremu ez formalak euskararentzat irabaztea izango da gure hurrengo urteotako erronka nagusi. Aukera paregabea da, aurrera egiteko,
normaltasun berri honetan, erabilera eremu berrietan euskara bidelagun ez ezik lanabez eraginkor bihurtzeko. Euskararen bizikleta, euskara digitala, harremanetarako eta bizitzeko euskara. Hoiek ditugu gogoan. Gure gizartea abian da eta auzolanean egingo dugu bidea. Guztien esku dagoelako esparru gozagarriek euskararako irabaztea. Eskerrik asko. Euskara eta bizikleta, alderatuz, pedalek martxan egon behar dute bizikletaz jausteko. Euskal hiztunok gara pedalak ematen ari garenak euskarari, ezin delako geldi egon hizkuntza bat, eremu ez formalak erronka moduan urrengo urteetan, sailburuaren hitzak Leiregeren nabarrena orain. Euskal Kirol Federazioen Batasunaren koordinatzaile gisa, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiet Eusko Jaurlaritzako agintari eta kideei gure erakundea beste behin ere aintzat hartu izanagatik. Harro gaude, gaur hemen egoteaz, Euskararen nazioarteko eguna den moduko egun garrantzitsu hau ospatzen. Une honetan, pospozik gaude, elkarlanean arituta eta Euskara gero eta gehiago erabili dadin gure alea jartzen. Euskal Kirol Federazioen Batasunak, gure herriko Kirol Federazio guztiak ordezkatzen dituen erakunde izanik, Euskara sustatzeko eta zabaltzeko nahia adierazi nahi du gaur. Gabiltzan esparru guztietan, hala nola, txapelketetan, entrenamenduetan, bileretan eta bar. Ahalegin guztiak egingo ditugu hori horrela izan dadin. Gogo hori oinarrizkoa da Euskararen normalizazioa eta kirol mundu garrantzitsu honetan Euskara guztiok jakin eta erabil dezagun. Hori lortu ahal izateko, guztiok daukagun premia, federazioen, kluben eta ikastetxeen bitartez zabaltzen ahaleginduko gara. Gure egunerokoan, dagoeneko kirol prestakuntza euskaraz egitearen garrantzia eta beharra sustatzen dugu. Euskal Kirol Federazioen Batasuna osatzen duten ia 50 federazioet. Gure ustez oso garrantzitsua da kirolean euskararen erabileran erreferente diren pertsonak izatea. Hauek protagonista bihurtzea eta gazteek horiei erreparatzea. Hala nola, kirolariak, kirolarioiak, entrenatzaileak eta bar. Gure erakundean, profesionalen euskarazko prestakuntza lehenetsiko dugu. Euskararen normalizazioa txapelketetan eta gazteen aisialdiko uneetan oso kontuan hartzeko zerbait izan dadin lan egingo dugu. Euskararen erabilera garrantzia handikoa baita mundu akademikotik kanpo ere. Azpimarratu beharra dago, jakina, erakundeen arteko elkarlanak gai honetan duen garrantzia. Azken urteotan, elkarlan hau indartzen ari da, eta emaitzak ikusten hasiak gara. Hemen gaude, Euskararen nazioarteko eguna bezalako egun aipagarria ospatzen, zuekin batera, ibilian jarraitzeko eta kirol munduan eman beharreko pausuak elkarrekin emateko gizarte euskalduna eraiki asmoz. Besterik gabe, eskerrak eman nahi dizkizuegu ekitaldi honetara gonbidatu izanagatik. Eta ziur egon zaitezkete, Euskal Kirol Federazioen Batasuna gertu egongo dela kirolean euskararen erabilera handiagoa izan dadin ahal den guztia egiteko. Zuek azpimarratu bezala, funtsesko joko zelaia da eta irabazteko moduko partidua. Beraz, horretan ahaleginduko gara. Mila esker. Kirol esparrua euskalduntzearen garrantziaren inguruan gabiltza, funtsezko joko zelaia. Leiregeren nabarrena eta bingen Zupiria sailburuaren hitzak entzun eta gero, aurrera goaz, ekitaldiarekin aurkezleak badatoz oholtza gainera. Eskerrik asko bioi zuen hitzengatik. Euskararen sustapenak behar ditu planak, azterketak, teknikariak, adituak. Behar du soziolinguistika, psikologia, inteligentzia emozionala, estatistika. Gaiari seriotasunez heltzea behar du. Eta behar du, halaber, tarteka, sakontasunak ahaztu eta modu txoroagoetan aritzea. Geure buruaz barre egitea. Eta erokeria zipristin batzuekin bizitza alaitzea. Orain datorrena, kirolaren inguruan jardungo genuela jakin zuenetik izan dugu deika. Berak ere batzuela zerresana eta
Kirolean aditua zela esan zigun, baina konturatu gara, kirolean aritua zela esan nahi zigula. Honelakoetan esaten den bezala, antolakuntzak ez du bere gain hartzen urrengo gonbidatuak esango duen ezer. Zuekin, Getari Etxegarai. Getari Etxegarai aktorea dator, rolza gainera, barre librea, saioko humorista besteak beste, eta ja zer kontatzen digun? Maskariak enduko dut, privilegio hori eman didate. Bueno, uste dut, artista moduan, nire bizitza osoan eukiduan privilegio bakarra hau izan da. Aprobetxatu beharko da, ez? Eta bestetik, antigeno froga egin behar izan dut, hemen daukazuen ere negatiboa. Negatiboa froga, ni beti positibo, froga negatibo, bale? Bueno, tira, dagoeneko konturatuko zineten, ez? Kirola eta ni eta kirola, ez daukago ez, harreman oso estua, ez? Baina tira, biztanle arruntok ere, ez? Arruntok eta borobilok ere, eukiko dugu zer esan guzti honetan, ez? Banoa. Euskeraz egitea nahiko erronka izango espalitz, orain ere kirolean egin behar dugu? Baina zer da? Ze pasatzen zaizu edan hori kirolarekin? Burua jontzaizue kirolarekin, oze ze demonios? Nire kuadrian berdin, Berdin. Orain egiten ditugun plan guztia kirolaren inguruan. Ai, geldituko gera maratoi bat korritzera juteko? Bale, juntzaitezte. Edo ez, geldituko gera danok elkarrekin gimnasiora juteko. Edo danok elkarrekin tai chi egitera juteko. Pilates, yoga, spinning, jumping, running, spirit, kaka. Jolín, niri lehengo plana gehiago gustatzen zitzaizkidan. Danak elkarrekin poteora. Venga! Danak elkarrekin antzokira, ez? Edo danok elkarrekin afaritxo goxo bat prestatzera norbaiten etxera, edo zinemara, baina, keba, galduta daude. Nire kuadriakoak behintzat, galduta daude. Eta pixka beldurtuta nabil, Bai, pentsatzen hasi naiz ez ote den pandemia ditxos honen efekto sekundario larriren bat. Baina tira, zer egingo diogu, ni kontziente naiz, nik badakit kirola egitea garrantzitsua dela. Horregatik hasi naiz pixkanaka, kirolera gerturatzen. Pixkanaka esan dut, bale? Porque gauzak egun batetik bestera ezin dira egin. Horregatik hasi naiz pixkanaka, nere semearen partidoetara juten. Aizu, haber zerbait pegatzen zaidan, ez? Eta bai, nik uste animatzea ere garrantzitsua dela, eta esango izuet zergatik. Kaloria gehiago erretzen ditu dalako nik, ume horiek animatzen, umeak jolasten baino. Gaixuak. Eta nik kaloriak erretzen ditut. Piperra eta gatza ematen dudalako gor. Bai. Baina ez Gernikako piper xoxoiek ez, nik jartzen ditudanak jalapeñoak dira. Bai, horiek pikatu egiten dutenak sarreran eta irteran. Bai. Begira pasaren larun batean, adibidez, ez? Semearen partidora jun, eta lako batean deitu egin zion entrenatzaileak. Eta ni, ai ama, jolastu egingo dula, 10 minutu sikiera txikiak, venga, animo, eta ez? Konfundituta nengoen, kriston bronka otazion. Hasi zitzaion, a ber, zu txiki, zuk badakizu zer den talde lana, ez da? Eta berak, bai, badakit. Bale, eta ulertzen duzu galdu edo irabazi, talde gisa egiten dugula, ez da? Eta berak buruarekin, bai, ulertzen dut, bai. Bale, eta epaileak falta bat pitatzen baldin badigu, ezin diogula iraindu hori ulertzen duzu, ez da? Eta bera gaixua, bai, buruarekin, ez zuen ezer ulertzen. Ja, eta ulertzen duzu ja azkenekoz. Nik hemen eserita guztan baldin bazaitut beste norbait ateratzeko jolastera, inork ez... Ados! Hora iseri zure amaren gana eta kontatu jozu hau guztia, favorez. Eta ni nintzen bere ama. Gaixua. Kriston humillazioa, baina zer egingo diogu. Bai, segundu bat, ez da bukatu, bale? Segundutxu bat. Zer egingo diogu, Nik bihotza jarri nahi nuen, bihotzetik Espainetara. Ez dut bukatu, justo bukaera zan politena. Bihotzetik Espainetara, zetaz, ez, Espainetara, nik dena euskeraz, bai? Ez dugu esango
Bilbo, Getarik... Atrilera datoz aurkezleak. Bale, orain entzuten ditugu. Aurkariak izaten dira. Baina kirolean ikasten den beste balio bat da, aurkariak azken finean taldekideak ere badirela. Ezin duzu liga bat sortu, beste talde batzuen partaidetzarik gabe. Taldeen arteko elkarlana behar da kirol jardunak antolatzeko. Besteak behar ditugu gure indarrak neurtzeko, goragoko helburuak ezartzeko, gure gaitasunak probatzeko, eta guk maite duguna maite dutenekin harremanak estutzeko ere. Kirol askotan, egoten daune bat, aurkariari begirunea erakusteko. Aurkariari ere talde handiago baten partaide dela azaltzeko. Batzuetan, elkarri eskua ematea izaten da horren adibide. Beste kirol batzuetan, nabarmenago erakusten da kidetasun hori. Errukbian, adibidez, bada 3. denbora deitzen den une bat. Lehiaren garaia bukatu dela, eta talde lana ospatzeko unea iritsi dela erakusten duen tartea da 3. denbora. Partidan, aurkariak izan diren bi taldeak, talde aldiago bateko partaide direla erakusten da horrela. Erakutsi baino gehiago bizi behar den esperientzia bat da. Sarako eta Durangoko errukbi taldeen arteko partida batean izan gara, talde lan hori nola bizi duten eta euskarak hartzen duen lekua zein den ikusteko. Gaztelaniaren eraginpean eta frantsesaren eraginpean bizi diren bi talderen arteko harremanetan euskarak zein leku hartzen duen ikusi nahi izan dugu. Zuekin, Durango Sara partida. Herrian eta rugbi taldean, orduan urrats bat egin ginoen eta galdetu ginoen Euskal Ligan sartzen. Talde euskaldunen artean beti euskaraz. Bai, beti, dan euskaraz. Naina hitzak euskaraz dira, eta ni beti euskaraz, eta ondo, jendeek, normalien, euskara jotzen hau. Euskaraz itzin bauzu, jendeek euskaraz jotzen hau. Eta benze, zarako asko, euskaraz. Abartzen gira, saran euskara initzek erabiltzen dute, eta gure gazteak ere, bai. Gero egia da, kanpoko jendeak oiek gutxiago, baino entxeatzen gira euskaraz bizitzea, egunero. Orokorren euskeraz. Azkenien beste talde Arrasate, Lorrizo, danak orokorren euskaldune die. Riojako ekadiaz ez dakite euskeraz, baina bestela euskeraz iken dugu. Beti euskaraz guk, euskaldunak beti euskaraz aigia elgarrekin, beharrik. Eta gero, partida demoran normalki ezin dugu elgarrekin mintzatu, baina gurekin, gure taldeko frantsesek espainolez emate dute bertzele. Eta gero euskaldunak euskaraz. Oso gogorra. Aseatik ikerriak kontatu eta kontatu gogorrak. Azkenien kristonako hotza egin jau, Eurize, eta partido gogorra izan da bai, baina oso politia jolasteko bai. Bai, partido oso gogorra. Janeko Durango talde oso ona delako eta eguraldi bizikitxaga izan dugulako, mertzaldetik. Hotzega, 3. zatire joen eta disfruta autopera lagunekin. 3. denpora bat, nun iten dugun berro arroku zen inguruen, jaten dugu zen pintzo batzuk, jaten dugu eta niken dugu, eta jurra da, azkenen talde zela izen, azkenen kontaktu da, apura burruki da, eta azkenen gero da, lagunek iten garen leku, ero apura harreman egiten dugun leku, beste modu baten. Benetan. Azkar. Gauzatxo bat esateaztu zait, jende garrantzitsua dago hemen, eta bueno, aprobetxatu nahi nuen, ez dakit, aholkuren bat emateko, harrapatzen baduzu, pues, jazta. Batez ere pelotaren inguruan. Nik ikusten eta aspaldi honetan pelota pixka triste, ez? Falta zaiola bizigarri puntu bat, ez dakit, kolore gehiago. Niri tradizioa gustatzen zait, ni oso tradizionala naiz, baina beti izan behar du gorria eta urdina. Ez dakit, hola, alaitasun pixkat, zergatik ez dizkiezue jartzen koloredun kamisetak futbolean bezala igual. Imaginatu, frontoira sartuta, gaur zuri horiak beltzgorrien kontra, edo imaginatu, moreak berdeen kontra, bueno, igual moreak berdeen kontra ez? Legebiltzarra emango luke horrek. Bueno, bai, hauek gauza sinpleak dira, baina badaude beste batzuk arduratzen dautenak, sakonagoak. Jakin daiteke
Zertara datorren pelota aldatzearen asunto hori? Serioa da hau, Zuek ikusi dezue tantoa egiten duen pertsonaren aurpegia, nola begiratzen dion besteari ze gaiztoa aurpegiarekin, western bat ematen du horrek. Musika bakarrik falta zei atzetik. Ara, ez zaizu gustatu nere bote luzeko pelota, Eta besteak muturrarekin begiratzen dio, claro. Egin barre. Ikusiko duzu nere bote txikiko pelota ateratzen dudanean. Ze tentsio da hori, favorez. Gaina zertara korren beste tentsio. Beste kirol batzuetan ez da gertatzen, tenisean ez da gertatzen, saskibaloian ez da gertatzen. Begira, saskibaloitik bai daukagula asko ikasteko. Asko. Kriston giroa egoten da hor partiduetan, Baietz. Hombre, musika topera, diskoteka bat ematen du horrek. Gero neskak dantzan, gero beste batzuk akrobaziak egiten, sarrera batzuetan opariak ematen dituzte, Esku batzuk ola txalotzeko, gero beste mondongo batzuk ola ere zaratateratzeko. Imaginatu lako zehozer eramango bagenu gure frontoietara. Eta atxeden aldian, derrepente imaginatu, 6 maromo, sagar dantza bat dantzatzera. Baina ez arropa tradizionalarekin, ez, sexy jantzeta, Batzueri arratsaldea laituko ligukete. Bueno, edo astea, edo hilabetea. Edo imaginatu futbolean adibidez, Atxedenean ateratzen balda horre talde bat, musika talde bat, 3-4 abesti jotzera. Kriston geroa sortuko genuke edo ez. Eta horrela, euskal kirola sustatzeaz aparte, euskal kultura sustatuko genuke eta haulako simbiosi marabilloso bat egingo genuke danon artean. Hoi ba. Aizu, esango izuet, uste eta hoi izan dela. Nere bizitza osoan eukidudan ideiarik onena. Ez dakit, ontan sakondu nahi izan ezkero, badakizuen, ondagoen, deitu lasai lagunduko izuet, aldudan neurrian. Bai, badakit esan dizuet dela, kirola etzai dela gustatzen, baina ez da egia txantxetan bilen. Nik kirolaria ez naiz, baina kiroltzalea bai. Eta norbaitek esango du berdina da, toponimoa dira, o pseudonimoak, o daralakoak, ba ez? Nik oso ondo bereizten ditut kirolaria, kirolean aritzen dena, eta ni aritu, naiz aritzen. Baina gero dago kiroltzalea, eta ni zalea ba naiz, niri kirola gustatzen zait. Batez ere nire etxeko sofan ikusten badut. Edo, zelaira ere ju naiteke, baina bokadio on batekin. Edo frontoira ere ju naiteke, puroa eta patxarrakin. Txos, hori ere kendu ziguten, me kauin. Baina tira berdin du. Kontu bada. Berdin duela non, noiz, nola, edo norekin, ikusi. Garrantzitsuena, itxaiteko, koño! Berriz? Garrantzitsuena, euskeraz ikustea da, bihotzetik Espainetara. Ez toka da maskariarik, Ikusi dugun bezala euskararen normalizazioa lortzeko gure bizitzako eremu guztietan erabili behar dugu. Ingurune digitalean ere bai, jakina. Baina beste horren beste lan eremuan, familian, lagun artean eta baita aisialdian ere. Kirolean jarri dugu fokua gaur ekimen berria oraingoan kirolarlokoa delako. Baina fokua gune batean jartzeak ez du esan nahi fokupean ez dauden arloak ahaztu ditugunik. Euskararen erabilera sustatu nahi badugu gizarteko arlo guztietan landu behar da. Taldelana arlo guztietara zabalduz. Gizarteko eragile eta partaide guztien taldelana behar du euskarak. Kulturgileena, hezitzaileena, langile eta enpresariena, herri ekimena, gizarteko sektore eta kolektibo guztiena. Hau da, taldelana sortu behar da gizarte bat osatzen duten kolektibo guztien artean. Bakoitzak bere arloan eraginez, baina denen arteko sarean ere ekarpena eginez. Eta horretarako, sektore horien guztien ekimenak bilduko dituen plan bat behar da. Gogoeta orokor bat. Horixe da Eusko Jaurlaritzak egin dezakena. Arloka egitasmoak abian jarri eta arlo guztien uztarketa ondo bideratu. Hori da, uztarketa horrek etorkizunerako begirada izan behar du oinarri. Jakina, eta gaur egungo egoeratik euskararen etorkizuna hitz egiteko norroberik gure lehendakaria baino. Beraz, hitza emango diogu orain Eusko Jaurlaritzako lehendakariari Iñigo Urkullu jaunari.
Eusko Jaurlaritzako lehendakariaren hitzartearen unea Inigo Urkullu Olza gainera dator. Euskara talde lana da. Euskararen nazioarteko eguna ospatzen ari gara. Mundu zabaleko euskaldun guztiok agur euskararen nazioarteko egunean. Euskarak elkartzen gaitu, bere altzoan jaso eta zerumugara begira jartzen gaitu. Kirmen Uribek Charles Darwin jarraituz, abanguardia maite duen aintzinako herria liburuan jasotzen duen moduan, denok gara beharrezko munduko ekosistema erraldoian, eta guk ere aniztasun horrexetan dugu zain etorkizuna. Horrela, munduaren parte izateko gure modua da euskara. Koloretako txori bat da euskara. Munduan diren 7.000 hizkuntzen artean, koloretako gure txori txikia, bitxia, bizia. Munduak euskarari begiratzen dio moduan, euskarak ere munduari begiratzen dio. Elkar elikatzen dira, elkar ulertzen, elkarrekin bizi dira. Pandemiaren garai latza bizitzen ari gara, eta zailtasunak zailtasun, itxaropenari ateak zabalduz aurrera goaz, baita euskarari dagokionean ere. Garai hauetan, herritar guztiok garbi izan dugu zertan den lehentasuna. Elkar zaintzea, elkarrekin aurrera egiteko inorratzean utzi gabe. Alegia, bizikidetzan pauso sendoak ematea, eta gure artean bizikidetza euskara ere bada. Gure bizitzaren, bizimoduaren, elkar ulertzearen muinean dago euskara. Gure izena eta izana da euskara. Euskaldun egiten gaituena. Aro berri baten aurrean gaude. Dena berria izango baitu aro berri honek. Berriak izango dira komunikazio eta harreman sare eta elkarguneak, lan egiteko eta aiziaz gozatzeko moduak, gobernantza eta parte hartzerako bideak, eta gaur oraindik antzematen ez ditugun hainbat eginkizun eta gune ere. Krisialdi orok darama bere baitan mundu berri baten hazia. Eraldaketa garaiak, abagune garaiak dira, baita euskararentzat ere. Euskal hiztunon eta euskal gizarte osoaren esku dago mundu berri horretan euskara zimentarri izan daia lortzea. Honetarako euskarak bere arnasgune propioak behar ditu, bereak izango diren garapenguneak. Horrela ikusi dugu eta horrela izan dadin ahalegintzen ari gara Eusko Jaurlaritzan eta lehendakaritzan ere. Gure hautua argia da. Euskara zerbitzu hizkuntza izatetik lan hizkuntza izatera bihurtzea. Horrek izan behar du aro berri honetan euskal administrazioaren erronka. Horregatik aurkeztu gara lehendakaritza bikain ebaluaketara eta gaur da eguna euskararen normalkuntza bidean, euskara lan hizkuntza bihurtze bidean beste mugarri bat gainditu duguna. Lan taldearen konpromisoaren fruitu bikaina izan da. Elkarrekin bide hau egitera gonbidatzen zaituztet. Bereziki, gazte eta belaunaldi berriei begira. Gazteek euskaraz bizitzeko aukera naturaltasun osoz mamitu dute. Ondorioz, ikasi dutena, naturaltasun osoz garatzeko aukera izatea zor diegu. Hau, bereziki, lan esparruak euskalduntzetik hasten da. Hau izan behar da gure egiteko nagusia datozen urteotan. Gu guztion erantzunkizuna da. Euskal hiztunon eta gizarte osoaren erantzunkizuna, aukera hori geure buruari eraginkortasunez bermatzea. Hauxe da, urte berezi honetako euskararen nazioarteko egun berezi honetan, ospakizun egun honetan, zuen aurrean hartzen dudan konpromisua. Munduaren parte izateko gure munduaren erdigunean euskara jartzea. Euskarari beste hizkuntza guztiak dituzten moduan, garapen gune propioak eskainiz, euskaraz ikasteko, euskaraz lan egiteko eta euskaraz bizitzeko.
Eskerrik asko eta Euskararen nazioarteko egunean agur. Eusko Jaurlaritzako lehendakaria Iñigo Urkullu arnasgune propioak behar dira euskararentzat, euskara lanerako hizkuntza izatea izango da erronka administrazioan, lan esparru euskalduntzearen erronka eta aukera 2021ko abenduaren 3an hartu duen konpromesua guztion artean. Eta eskerrik asko etorri zareten beste euskaltzale guztioi ere. Eskerrik asko zuen etxeetatik ekitaldi honetara bildu zareten hoi ere. Euskararen sustapenari buruzko lehen gogoeta idatzia Etxeparek egin zuen euskarazko lehen liburua argitaratu zuenean. Garai hartan inprenta edatu zen Europa osoan, orduko internet zen inprenta, eta Etxeparek ikusi zuen euskarak teknologia berri hori ere baliatu behar zuela. Harrez gero, etengabe egokitu behar izan dugu euskararen sustapena teknologia berrietara eta berrikuntzara. Baina funtsa, oinarria, betira berbera. Garaian, garaiko baliabideekin euskara sustatzea. Etxeparek olerki eder bat idatzi zuen gai horren inguruan. Oraindik ere gaurkotasun handia duena. Xabier Letek jarri zion musika. Eta beste behin, Etxeri eskatuko diogu bertso pertsonal eta gogotsu bat egiteko. Eta zuei eskatuko dizuegu beste behin talde lana eginez kantuan laguntzeko. Euskararen nazioarteko eguneko ekitaldia maitzea hemen utziko dugu emanaldia, bestak beste albistegia gaur egun bigarrena datorkigulako orain, eta esandakoa Etxeren musikarekin agurtuko gara. Euskara talde lana da. Erronka berriei heltzeko ekimenak, baina eta berriro asmatu eta berrasmatzea izango da gure hizkuntzaren erronketako bat, eta elkarlana. Zalantza barik. Bortxe hemen txagurtuko gara eskerrik asko gurekin izatearen emanaldi honetan, abenduaren 3ko Euskararen nazioarteko egunean gaur eta beti. Garaziko herrian, benedikadadila, Euskarari eman dio, behar zuen tornuia. Euskarari eman dio, behar zuen tornuia. Euskara, Euskara, jalgia di plazara. Euskara, Euskara, jalgia di plazara. Bertze jendek uste zuten, ezin iskriba zaiteien. Bertze jendek uste zuten, ezin iskriba zaiteien. Orain dute borogatu, engainatu zirela. Orain dute borogatu, engainatu zirela. Euskara, Euskara, jalgia di dantzara. Euskara, Euskara, jalgia di dantzara. Bertzeak oro izan dira, bere goien gradora. Bertzeak oro izan dira, bere goien gradora. Orai ura iganen da, bertze ororen gainera. Orain ura iganen da, bertze ororen gainera. Euskara, Euskara, jalgia di mundura. Euskara, Euskara, jalgia di mundura. Orain daño egon baiz, imprimitu bagerik. Orain daño egon baiz, imprimitu bagerik. Iegoitik ebiliren mundu guztietarik. Iegoitik ebiliren mundu guztietarik. Euskara, Euskara, jalgia di kanpora. Euskara, Euskara, jalgia di plazara. Euskara, Euskara, jalgia di dantzara. Euskara, Euskara, abil mundu guztira. Eskerrik asko.
Eskerrik asko. Eskerrik asko etxe eta eskerrik asko guztioi. Eta mesedez gogoratu, urren ez urren, irten behar duzuela. Multzorik egin gabe, mesedez. Mila esker. Mila esker.